80. hamarkadatik lau aldiz gainditu du Isabelek bularreko minbizia, azken ebakuntza 2004 urtean egin zioten. Pero para adelante siempre, lo atajaré igual que he atajado los 4 anteriores. Beldur da 5. ez erortzeko, baina medikuek sendatuta dagoela esan diote. 10 gaixotik 9 tratamendua bukatu eta 5 urtera ez du minbiziaren arrastorik. Curada, sí, me siento curada, pero lo que me siento es bien. Bularreko minbizi kasuek gora egiten dute urterik urte 1,1%, baina gaixoen 10-8 aurrera egiten dute hein handi batean tratamendu pertsonalizatuei esker. Ez bakarrik tratamendu medikoetan, zirugia arloan, radioterapia arloan, dana personalizatzen da. Bularreko minbizia ikertzen duten 74 proiektutan ari dira lanean Euskal Herriko osasun zerbitzuak. Odol-laginaren bidez diagnosia egitea eta tratamendua ezartzeko gai izatea, hori da orain ikerketa lerro nagusia. Minbizi muestrak eta odol muestrak gordetzen dira ikerkuntza egiteko. Bularreko minbiziaren eguna den honetan ikerkuntzaren garrantzia azpimarratu dute.